Horrentxe aurreneko minutu bete da, sei jaso aldi. Zazpi. Zortzi. Bederatzi, bat amabi, berrota bose hundu lanerako. Amargarrena. Amaika, dozena de hor ditu, minutu eta berrogoi, hogei segundure faltan. Dozena, amago segundure faltan, Jaun Andreok. Segidan, hau da, hau. Amairu. Amalau, sei segundure faltan, Jaun Andreok, amalau de baditu, azenolako seria. Azenolako seria utzi duen. Hor da. Arostegiko. Lutzamako aizkolaria. Lutzama baiarakoa. Ezpalanetan eta zenolako ezpalak. Zertzen eta zaplana, zaplana eta zertzena. Hogeita marxe hundura di horlokoa. Segitun boit hartuko du. Honek lan asko segi egitu, horreko aldetik. Hogeita mesortzi segundu. Entza jo, segituak eta hogeita bi. Eta bota du. Ditu bat eta hogeita bost. Bost segunduren aldea. Hogeita kortea hori ez du, baina euko hor. Aurreko gota dute, bide faltan. Bizi-bizi dato zatzetik Aratze eta Aimar. Hirugarren kortean bi, ez dago, lehotiriko hor ez dago. Borrotean hausi, norentzat txistua. Ez dago, alde hondirik, Nafarra eta Gipuzkoa izan deke. Bota dute bai. Amasei minutu batzuk, amasei minutu eta iru segundu beste. Iru segunduren aldea. Plazaren lau azamenetara junda. Hor da hoi, zuetzak. Usta zezalako posturak egitu, mutil horrek, indarra, alegria dea. Eta... Aimar Irigoye. Olako abeko gozalea, dauka gure plazan olako gauzak ateratzen dira.